pasoa. Bai, oso gozenago. Ni ere oso gozenago, baina paso egingo dut hemengo jatekoa jateaz. Eta hori zergaitik. Eskagarria dagoela. Hori ez da egia. Niri gauzak ez zaizkit gustatzen, baina dena ez dago txarto. Ba, nik inoiz ez dut ezer jatea. Eguerdion. Zer dago argazkaltzeko? Lekak eta legatza. Zeraz, kalekak eta legatza. Ez izan hori, gu, elkazen handiz, prestatu dugu gozo egoteko. Hala, ba, nik paso egingo dut. Ba, kontuan izan da harren ez zaidala esko gustatzen. Ez da. Ba, nik probatzea espazio egingo dut. Nik ere bai. Ea, ez eta arantza. Ba, zer bazkaldu behar duzue, zaskar. Probatu agean zen gustukoa izan daiteke. Ez dakizu zelako sortea duzuen. Beste batzuen jana duten zuek bezala. Ez dago modurik beste guzti hauek jateko. Ez dut ulertzen. Beti zenbait janari da zakarra duzula. Ai, ze pena. Beitu, badu gaur jateko. Ba, urbean zer zeinen behar du. Jatera! Zer ondo, gaur jan egingo dugu. Aize ondo, jateko aukera dut.